David Foster Wallace irakurtzen hasi nintzen garaian, deskubritu nuen garai, bueno, justu bere biografia pixkat begiratu eta bere buruaz beste egin zuela, eta arduan baguk leharazi blog honetan gero euskan gauztako bat zen autoreak euskaratzeko holako ekimen moduko bat, eta ekarri genuen hitzaldietako bat izan zena Ura da, dela bere lan ezagunenetariko bat eta asko zabaldu dena. Eta orduan ba, ideia hau aterazenea pixkat norbaiten aragitan sartzearen eta hori ba, irutu zidan aproposa zela. Eduki aldetik egiten dituen kritikak asko gustatzen zaizkit entretenimenduaren kulturari eta estatu batuetako konsumismoari eta beste. Baina irutzen zait batez ere revoluzio egiten duela forman ere bai, forma iraultzen duelako.